Bale, atzalde hon, ongi etorri da noi urteko azken osoko bilkurara, eta lehenengoko puntuakin hasiko gara, 2008ko abenduaren 3ko bilkurari dagokion, akta laburra irakurri eta onartzea. Bigarren puntua, 2008ko urtealdiko udal aurrekontuak onartzeko proposamena. Udal gobernuak aurkeztutako 2025 ekitaldirako aurrekontuen proiektua aztertu eta eztabaidatze prozesua burututa gero, hasiera batean informazio batzorde bakoitzari dagozkion partidak eta gorabehera nagusien azalpenak emanda, aipatu proiektua diktaminatu da. 2025 ekitaldirako aurrekontu proiektua 48.455.680,11 eurokoa da. Ogasun batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, hasiera batean onartzea 2025 ekitaldiko aurrekontu orokorra. Barne hartzen dituen dokumentu guztiekin. Bi, espedientea jendaurrean erakustea interesdunek aztertu dezaten eta bidezkotzat jotako erreklamazioak aurkeztu ditzaten 15 egun balioduneko epean. Iragarkia argitaratzen denetik Gipuzkoako aldizkari ofizialean. 3. Espedientea behin betiko onartzea erreklamazorik jaso ezean aurrekontuaren aurka. Hitzartzeak, Joseba Espeleta. Arratzalde hon danoi. Lehenik eta behin nahi dut agur bat bialtzia gure gobernukide den Eba Buini, gaur hemen ez dau, ama izan da, eta bera zorionak emutia, eta goza dezala asko berak eta bere familiak aur jaio berri horrekin, irisekin. Ikartzen dugun dokumentua da, 2025erako aurrekontu proposamena, 48,3 milioi eurokoa, udalbatza honek onartzeko. 2025ko aurrekontu hau da zehazmeat 48.275.380,11 eurokoa, aurtengoarekin konparauta 5,5 handioa eta 2 milioi terdi pasatxo handioa. Gobernuan gauzenetik emundako hitza betetzeko, arrastearron bizi kalitatea hobetzen jarraitzeko eta 2023-2027 gobernu planian jasotako egitasmoei erantzuteko dira aurrekontu hauek. Arraste arrontzat iaz biziberritze garaiak hasi ziren eta horrela aurrekontu proposamen honek herria eta pertsonak erdigunean jartzen ditu eta herritarren bizikaletea hobetzea ekarriko du. Aurrekontu hauen bidez egiten, eraikitzen, suspertzen jarrituko dugu herritarrei baliabideak ematen arrastear guztion ongizatea hobetzeko. Horrela, arraste horren bizikaletea hobetzeko martxan jarri ditugun proiektuak aktibatzen hasteko urtea izango da 2025 urtea. Eta horri erantzunez, 5 ardatz nagusi dauzka aurrekontu proposamen honek. Lehenengo ardatza da, auzuen eta auzotarren bizikalitatea hobetzia, bigarrena da, zerbitzuen eta azpiegituren hobetzia eta berritze inbertsioak, hirugarrena da, berdintasuna, justizia soziala, zaintza eta parte hartzia sustatzia, laugarrena da, arraste jasangarri eta berde baterantz joatea, eta bosgarrena da, kudeaketa gardena, efizientia eta zuhurtziazkoa egitea. Auzoetako bizikalitate hobetzeko inbertsioen inguruan, material eta imaterialak diren inbertsioak egingo ditu arrasteko udalak auzoetan. Azpiegitura berriak, auzoetako berriurbanizazio lanak edota proiektu berriak idazteko lanak egingo dira 2025an. Baina urbanizazio eta zerbitzuak berritziaz gain, inbertsio sozialean era apostu egin nahi izan dugu. Horretarako, auzoetako ekintzetarako partidak handitu ditugu, auzotarren arteko harremanetan sakondu eta komunitate sendoak egonkortzeko. Hauek dira, hori izango zuet, auzoetarako aurrekosten diren inbertsio garrantzitsuenetako batzuk. Santa Marina biblioteka handitu eta berritzeko 155.000 euro, San Andreseko gaztetxoko berriztzeko 168.500 euro, Felixa lekuko 2 igogailuak berrizteko eta mantentzeko 282.000 euro, Santa Teresako berrurbanizazio lanekin jarraitzeko 2,9 milioi euro, Alde Zaharrean sartu irterak, kotxien sartu irtera kontrolatzeko matrikula irakurgailua, 45.000 euro, Golostiza eta Makatzenako estalpen mantendu hobetzeko lanak, 30.000 euro, Musakolako estalki bat egiteko proiektu idaztia 18.500 euro, Uribarriko berrurbanizazio proiektua berrikusi eta gokitzapenak egiteko 40.000 euro, Udala Auzoko berrurbanizazio proiektua idazteko 30.000 euro, Baserri bideetako inbertsioak egiteko 40.000 euro, Grupo San Juan berrurbanizatzeko euro bateko partida dago 2024ko ekitaldiko gerakinarekin ornituko dena, behar beste,
eta auzoetako jaien ekintzen partida 1,25 handituko da 100.000-tik 125.000 eurotara. Bigarren ardatza da, inbertsio estrategiko batzuk ipiniko ditugula martxan 2025an, 2024ko ekitaldiko gerakinaren bidez finanziauta. Inbertsio hauek hasiera baten euro bateko partidarekin doia aurrekontuetan eta urtean zean hornituko die, gerakin horren bidez. Eta 3 die alde batetik Iturripeko kiroldegi berria, bestetik Amaia Antzokiaren eraberritzea, eta 3. Grupo San Juan auzoko berrurbanizazio berria. Guk espero dugu 2025 urte amaierarako 3 obra hauek ja esleituta izatia. Beti esan dugu, gerakina ezin zela erabili gastu berruntera, eta horrela injogu, eta horren bidez lortuko duguna da, inbertsio guzti hauei aurre itxia alik eta zorpetze txikinarekin edo zorpetze barek, hortan saiatuko gara. 3. zutabia, aurrekontuen zutabia da, udal zerbitzuak hobetu eta herriko ondare historikoa zaintzia. Udalak eskaintzen dituen zerbitzu eta azpiegitura publikoak berritzeko apustu egin dugu aurrekontu proposamen honetan. Zentzu honetan, herritarrei zerbitzu hobe eta personalizatuko bat emateko asmoarekin berrituko dugu baseko bulegoa. Baitxa, arrasteko ondare historikoa zaintzeko lanak egingo dira, edota 1.000.000 erdiko aurrekontua bideratuko da, Bedoñabe eta Erguingo herrizkoletan hobekuntzak egitera edo aur parkeetara. Inbertsio esanguratsuenak izango die, atalontan, baseko bulego berrirako 500.000 euro, kirol azpiegiturako betzeko inbertsio berriak 150.000 euro, markuleteko labea konpontzeko 40.000 euro, portaloi eta kontzensioko atia konpontzeko 50.000 euro, eta arrasteko herri eskoletan 2 inbertsio esanguratsu. Alde batetik Erguinen teilatua berrizteko 375.000 euro, eta bestetik Bedoñabeko patioa berrizteko 100.000 euro. Santa Barbaran aurparke berri bat egiteko asmoa dugu 2025 urtean zehar, 100.000 euroko partidarekin, eta gaur egungo aurparkien mantentzia eta hobetzia egiteko 25.000 euroko partida dau. Beste, laugarren zutabia da, berdintasuna, justizia soziala, zaintza eta parte hartzia. Politika feminista, sozialak eta parte hartzaileak zeharka arlo guztietan txertatzeko lanian ari gara. Arraste herri solidarioa da eta horrek isla dauko aurrekontuetan. Parte hartzia arlo guztietara zabaltzen hasi gara, komunikazio kanal berriak irekiz eta auzotaren parte hartzea aktibatuz. Emaitza oso positibo izaten ari da eta horreten sakontzen jarraituko dugu. Nagusien bizikalitatea eta zaintza bermatzeko ekimenak jasotzeaz gain, zaintzaileen zaintza ere bideratuko dugu, sektore prekarizatua dalako. Horretarako aholkularitza bulegoa martxan jarriko dugu. Hemen azalduko zuet aurreikostinen proiektu batzuk. Zaintza arloko enplegu bulegoa martxan jartzeko 20.000 euro, zahartzaro aktiboa sustatzeko diru laguntzak 140 handituko die, guztira 53.000 eurora arte, Iturbide Goitzako egoiliarrentzat aurrealdeak egokitzeko 81.000 euroko partida dau, osasun mentalaren diagnostikoa egiteko 18.000 etxe feminista berriaren proiektu idazteko 30.000 euro, emakume sortzaileen jaialdea egiteko 40.000 euro, memoria eta genealogia feminista sortzeko 20.000 euro, kooperazioa bidatuteko proiektu finantziazioa 120 handitzia, herritar txartela eta APPA diseinatzen hastia 18.500 euro, eta ekimen komunitario parte hartzaileen dako orokorrian 1.000 euro. Urrengo zotoabia da arraste jasangarri eta berde baterantz joatea. Mugikortasun jasangarrian lehen urratsak eman badira ere, alde batera utzi ezin den ekinbidea da. Transizio energetiko eta ekologikoan sakontzeko honako proiektu hauek nabarmendu lehizke. Alde batetik, argiteria publikora LED sistemara pasatzeko 1.000.000 euroko partida dago, bidegorri saria handitzeko 350.000 euroko partida, bizikletaren erabila sustatzeko aparkelu berria jartzea 1.000 euro, etxezarreta parkea berreskuratzeko ekintzak 125.000 euro, baso publikoen kudeaketa plana egiteko 18.000 euro, elikadura maila martxan jartzeaz gain, azoka berria diseinatzen hasteko 10.000 euroko partida. Eta azkenik, kudeaketa gardena, efizientea eta zuhurtziazkoa aldarrikatzen dugu. Diruzarren atalian, aurrekontu honen diruzarren atalian, 140 die udal tributuen bidez jasotakoak eta beste 144 foru fondotik jasotakoa. Nire bi diruzarrera iturri importantienak. Gogatuko duzu, 2005 ordenantza fiskalak onartu ginean, igoera orokorrik ez egitea erabaki izan,
honek ekarri dauena da, udal tributuetan iazko igoerarekiko aurten igoera txikina beukiko dugula. Iaz, udal tributuengatik 2023an erabaki ginoelako ordenantza fiskalak igotzia 1,5 milioi gehiago jaso baginuan, aurten bakarrik jasoko dugu 6.000 euro, bakarrik komila artean 6.000 euro gehiago. Beste diruzarra importantiana da foru fondua, eta horrek, 2024ko aurrekontuarekiko 1,5 milioi igoera suposatzen dau, 19,1 milioitik 19,6 milioira. Eta aurten, gauza berezi moduan, daukagu Jaurlaritzak emango dozkun diru laguntza bat, Santa Teresaren berridurbanizazio obra egiteko 3.600.000 eurokoa. Gure asmoa da, 2024ko gerakinarekin 2025ko inbertsio haue finanziatzea, eta izan ez gero 2025an ez sorpetzia. Erronka hundixak eta potula duzkago aurreikusitza gobernu planian, eta egitasmo guzti hori gauzatzeko, usten dugu udalak badaukola nahikoa gaitasun finantziero. Eta gainera, orain arteko gerakinaren kudeaketa ez xagutzaileak etorkizunera begira sorpetze txikia izatea bideratuko dozku. Esan beharra daukago eta azpimarratu behar da, udalak badaukala gaitasun finantziero nahikoa datozen erronkei aurre egiteko. Guzti hau aurrekontuaren datuen azalpen moduan. Oin apur bat azalduko zuet, aurrekontuaren negoziazio prozesuaren inguruko gure interpretazioa. Aurkeztu ginean guk egutegi bat, eta usten dugu egutegi hori, negoziazio egutegi hori zorrotza bete dugula. Adiriase ginean, azaroan 27ko, ogasun batzordean egongo zala, aurrekontuaren hasierako dokumentu bat, alderdi guztien esku jarriko ginuela, eta hola ninginuan. Eta ez hori, 27an ez, 22ko, azaroan 22ko ja, oposizioko alderdi guztiek bazaukien ja aurrekontu proposamenaren zirriborua. Hori azaroan 22tik. Esan ginuan, abenduaren 4ko ogasun batzordera arte, egongo zala, oposizioko alderdien proposamena jasotzeko epia, eta hola nintzen, PSOEk aurkeztu zauen bere proposamenak, eta PNVek ere bai. Esan behar daguna da, gaur-gaurko zonduken ez dakigula, bai bata eta bai bestiaren botua zein izango da. Zoritxarrez, PNVekin ez dugu lortu adostasunetara heltzea. Usten dugunaren aukera errealak zarela akordiora heltzeko, iaz bezala, baina aurten be, iaz bezala, emuten dau, ez dugula akordiori lortuko. Eta dinotik aukera errealak zarela, usten dugulako PNVek hasiera baten aurkeztutako 25 proposamenetatik, ia guztiak, bi izan ezik, eta bi horiek ezien nabarmenenak jasota darelako gure aurrekontu proposamen honetan. Euki dugu PNVrekin, hartu emanetan egon garenian, jaso dugu eren proposamenak, azaldu dutzau aurrekontuetan jasota darela, eta oinarte behintzat ez dira usartu guri esatera baietz edo ezetz. Azerako dokumentua esan dut moduan, banatu gineanetik azaren 27tik, oposizioak euki dau 10 egun proposamenak orkesteko abenduaren 4 arte, beste 8 egun negoziatzeko abenduaren 12 arte, eta beste abenduaren 12tik gaur abenduaren 19 beste astebete negoziatzen jarraitzeko eta akordioetara heltzeko. Gure ustez nahikoa denbora izan da, zoritxarrez, gaur-gaurkoz eta momentu honetan nik ez dakit oposizioko alderdien botuaren zentzua. Besteri barik. Bai, Ander Garai. Arratzalde ondan hoi. Urteko azkenengo plenua, aurrekontuen gaineko eztabaida eta bozketa, ja klasiko bat. Espereta zinegotziak azaldu dau prozesua, eta gero euren bizipenak guk guriak kontauko ditut. Jaso gauenean proposamena gobernuarena, guk 25 emendakin aurkeztu gauen, urtean zier landutakoak, herritar eta elkartiekin landutakoak asko bebai, eta hortik aurkeztu gauen aurrekontuak aberazteko ia 6 milioi eurotako emendakinak.
gainera emendakinak zaukien partida, zaukien kantitate bat, eta zaukien egutegi bat, ze uste dut garrantzitsua dela egutegi hori bai eukitzia, eta gainera uste dugu egingarria dan egutegi bat zaukola. Guk azaldu gauen moduan batzordean irekita egingo zen negoziaketarako, ulertzen gauen 25 emendakinak maksimo bat dala, eta hortik negoziatzeko bai kantitatiak, bai partidak, eta bai egutegiak bebai. Partida batzuk aurrekontuan badaz, euro batekin, beste batzuk diru batekin, guk proposamen batzu diez partida horiek haunditzia. Eta beste batzuk partida berriak sortzia. Batzordian esplikazioak eman gauen, undik norakoak gure aurrekontuaren gainekoak, eta horren ostian gobernuarekin bildu ginen, gobernuak bere feedbacka pasatuzkun eta undik norakoak, batzueri ezezkoa, beste batzueri aurrera beste batzuk euro bat sartuta zaukiela, hor interpretazio diferentiak daz. Euro bat eukitzia horregaitzik eskatzen goen guk haunditzia, ez ginelako konformatzen zauen kantitatearekin. Eta amaieran, emaitza izen zen, partida bat txertatzeko konpromisua, eta horraino. Hortik aurrera, batzuk ulertzen zauen sartuta zazela, eta beste batzuk aurrerago egingo ziela, eta beste batzuk eziela egingo. Hori hartuta eta ulertuta negoziatzeko borondatia zaukugula eta akordiotara heltzeko borondatia zaukugula gutxienez ezeskuak baztertu ingauen negoziaketan jarraitzeko, esan adibide moduan guk proposatzen gauen autobus geltoki berrirako proiektua idaztia, ezeskua jaso gauen ulertzen gauen negoziaketa baten, benetan borondatia badan akordio batera iristia eta hori berriz proposatzen bagauen basaila izango zela iristia. Orduan, hori eta beste batzuk atera gauen, eta e-mail bat helaraz esotzagun, 25 emendakin hasierakoetatik 7 emendakinetako proposamen bat, 7 bebai lanketarako sana, ulertzen gauelako hortik adostasun batera iristeko aukera haundixea zagoela. Eta erantzuna jaso gauen gobernuaren aldetik ikusita hori zala gure proposamena, negoziazioa apurtutzat ematen zauela. Hau jaso gauen guk imeiez eta gero publikoki behorrela adierazi zauen gobernuak. Gu adostasunetara heltzeko prestutasuna eukidogu daukogu eta jarraitzen dugu eukitzen, eta horregaitik azkenengo proposamen horretatik, zandot 7 bat txertatuta dauenez, 6 emendakinak hartzen dugu partzialak pleno honetara. Eta presentatzen dugu 6, 25-etik 6 bajatuko dugu eta partzialak eta ez dago osoko emendakin bat bez ulertzen dugu ondion akordio batera iristeko aukera dauelako. Eta argi izango dut, 6 emendakinako hartzen badiez, EAJak alde bozkatuko dago. Ekarri gauen 6 emendakinako, 25-etik 6 pasau gara, 6 milioietatik 1.800.000 eurotara, baina uste dugu egingarriak direla, horrek badauko kalendarizo bat, horrek badauko partida batzuk, eta horrek badauko norabide bat. Orduan, horrek 6 gaur bozkatuko dienak pleno hontan onartzen badiez, EAJak alde bozkatuko dugu. Bestela, ez dugu ulertzen gure proposamenak txertatuta da zenez, orduan ez gau babestuko. Eta esan dut hasieran, guk gure proposamena dela partidak, ekintzak, kantitatia eta egutegia eta esango dut zeraitzik ze garrantzitsua da. Josebak esplikau dago Eurobateko partidak gero soberakinetik beteko diezela eta baina badaukogu urte bat aurrekontu eukidogu eta hori ez da horrela izan. 2008ko aurrekontuan 24 partida zazen Eurobatekoak, 2008ko abenduaren 19 gaz, eta 24 partida horietatik 7 bakarrik diruz hornitu diez. Horrek esan nahi dau beste 17 ez diela hornitu. Eta diruz hornitatako 7-etatik bat ez da aurrera eraman. Gorostizako igogailuen partida. Baina ontzeko xeirak bai, baina hori ez. Orduan, Eurobateko partida dau, eta oso ondo dau, niretako, eta argi izango dutzuet, Eurobateko partida hori erabiltzen duzuen marketing politikoa itxeko. Hori da, gardentasuna, hori entzun dugu, espliketako gure egiteko nahiak. Gure egiteko nahiak. Eta hau etorri zanean, eta batzar nagusitan, badakit eskatzuela gustatzen, baina gauza asko hitz egiten dira batzar nagusitan, eta horreko hastean entzun hauen
Esaldi bat zen, hartu biot, aurrekontuak ez dira nahi eta asmo zerrenda bat izan behar. Ez? Hemen aurkezten duzuen nahi eta asmo zerrenda bat, euro bateko 24 partidakin, 2025an beste 24 partida da euro batekin, eta entzun hauenian hau, esan bai, partekatzen dut, eta ez da nire alderdiko pertsona bat, hau Maialen Iriarten hitzak diez, Batzar Nagusietako aurreko asteko plenuan esandakoak. Bueno, ematen dau nire herrian arrasaten bai diezela nahi eta asmo partida bat. Zan duten moduan, 24 partida zazen 2024an euro batekin, eta 24 partidaz 2025ko aurrekontuan euro batekin. 17 geratu diez urte amaieran diru zornitu gabe, eta 17 hoietatik 7 berriz dauz 2025ko aurrekontuan. Ikusiko dugu urte amaieran hornituak dien, ero 2025 bukaerara belduko garen hornitu gabe. Beste 10 ez daz. Eta horregaitzik uste duguela marketing politiko bat, ze proposatzen diez 24 partida euro batekin hornituko diezela, sartuko diezela, kaineko plenuan bebai, kreditu aldaketaren plenuan bebai, esan zan, bai Josebak, 7 partida hornitu ditugu, joango gara besteak kreditu aldaketen bidez hornitzen, eta urtia amaitu da eta ez di hornitu. Eta orduan hori guztia ikusita, bai uste dugu marketing politikoa dela. Eta horregaitzik gure proposamenak zien partidak diru hornitzia, partida batzuk haunditzia, eta hor zoiezen gure proposamenak, haunditzia, ez euro batekin geratzia. Eta euro batekin geratzia, ulertzia hori txertatuta dauela gure proposamena, ez, porque gero urtian zierta, demostrau da 2024 urtian, ez diela hornitu asko, eta asko. Osa, 7 bakarrik hornitu diez, uneko 29. Beste uneko 71 geratu da hornitu gabe. Eta bai uste dugu garrantzitsua dela, egutegi bat proposatzia aurrekontuei, ze proposamenak gero egitea oso garrantzitsua da, eta egutegi batekin, badauko guna hoja de ruta jarraitzeko, ez? Eta garrantzitsua da itxia, ze gero konturatzen zara eta ejekuzio mailara heltzen zara, eta claro, Josebak esplikau dau ez soberakinetik, eta bera badaki soberakina egon bidala, eta hemen gogoratzen azpleno baten EAJ-ko bezera maia Anuska Ezkurra zanian, Anuska komentarixe batien zauen etorkizuneko gauza bat aurreratuz, eta Josebak zanzotzen, adibina zara, claro, ez dakigu egongo da nero soberakina eta zenbat, baina bera baita. Bizkata aztertzen, 2024ko aurrekontuaren aurrelikidazio bat, kainer dira arteko betetze mailakin, eta ulertu dut nundik dakizun egongo dan, porque, claro, inbertsioen kapitulua dala volatilena, gehien mugitu aldana, eske inbertsioen 40% ez diaz bete. Abendur arte ez diaz bete. 40% ez da ejekutau. Ez da iritsi erabilera faseraino. Hor, 12.000 euro zazen inbertsioetarako behin betiko aurrekontuan, eta 7 milioi terdi erabili diez, baina 5 milioi ez. Eta gainera, juten bagara, zail, kulturan bakarrik 5% ejekutau da inbertsioetan, 5.000 ongizaten 6%, belaunaldi artekotasunean 5%, irigintzan 5%, mediara iristen da pertsonalian 52%, hauzoak eta hauzeta hemen 5%, eskuntzan 18%, kirolian finen ibilidienak 5%, berdintasunean eta euskeran 0%. Orduan, hori da, 160,5ko aurrelikidazioak botatzen dauen, orduan, karo, ja 5 milioi euro erabili bari dauz, badakigu hor 5 milioi euro erabili bari dauzela, baina, karo, kantitatiaz aparte, ikusi bida zenbat ekintza eraman dien aurrera, eta zenbat, ez, karo, 5 milioi euro ez diez eraman, zuk inbertsio bat, milioi bat 7.000 eurotako inbertsio bat aurrera eramaten bozu, adibidez, Altamirako berrurbanizazioa, Jose Luis Urruñarrako urbanizazioa, karo, milioi bat 7 milioi horietatik, kantitatea ondisa da, bakarri proiektu batekin, baina proiektu juten bagara, 121 partida zazen, 6. kapituluan, 2024ko aurrekontuan, eta 66, oza, erdia baino gehiago geratu 0 euro erabilita, oza, ez da erabili ezer, ez da inezer, erdia baino gehiago. Orduan, hau ez gertatzeko eta ejekuzio maila handi hau izeteko eta gutxienez adostasunetara iritsi bagaiken adostasun horiek aurrera eramateko guk proposatzen gauen egutegi bat. Egutegi zehatz bat eta egingarria eta negoziagarria. Beste proposamen bat jaso bagoen, bebai,
Ingo gauen orduan, hain arte aipatutako guztia gaitzik, eta hemen bukatuko nire lehenengo intervenzioa, gure bozka, aurkeztuko gauen 6 emendakin hauek onartzen badiez alde bozkatuko dugu, eta bestela ez dugu babestuko. Eskerrik asko. Ados, Ander, eskerrik asko. Joana Sánchez. Bai, hola, atzaldeon guztioi eta eskerrik asko etortzearen. Bueno, guk proposamen batzuk eman dizkiogu udal gobernuari, gobernu taldeari, eta aztertu eta eztabaidatu egin ditugu, bai. Batzuk sartuta zeuden, beste batzuk ez, baina negoziazioaren tonua positiboa izan denez, gure botoa aldekoa izango da. Orain bai, aurrekontuan euro bakarra duten partidetan, zenbateko hori igotzearen zain egongo gara. Preste horri egongo gara, dana kontrolatzen pixka bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Joana. Osoko emendakinik ez dauenez, zuzenien pasatuko gara, mongotzat berbia Anderri, berak 6 emendakinak partzialak irakurri deixen. Bai, esan duten moduan guk 6 emendakin partziala aurkeztu ditugu, eta irakurriko ditut gero bozkaketarako, lehenengokoa gobernuzkanpoko erakundetako diru laguntzak handitzea, 50.000 eurotan. Helburua izemiko zan aurrekontuaren 0,7 iriztea, gaur egun 0,2 inguruan dau, 2008 urtean exactamente 0,2tik azpitzik adibidez. Eta gure proposamena da, gobernuzkanpoko elkartekin kontsultatuta gero, 2007 urtera 0,7arekin iriztia, baina horretarako lehenengo pausu moduan gaur egungo diru laguntzak bikoiztia izango zanez. Sartuta dau partida baten igoera, 60.000 euro zazen, 70.000 proposatzen da, guk proposatzen dugu 120.000 arte igotzia. Esan duten moduan, euneko 0,6 izen bidalako helburu, efektibamente ez gara iritsi, eta azkenengo urtietan besta, eta hor bakoitzak admitiru biko dugu ez garela iritsi, ibili gara euneko 0,25, 0,27 inguru, 2019 arte, gero jeitsi izan 0,23, baina karo, 2024 aurrekontuak eta gero 0,2 barrera be jeitsin dugu. Ez da igo, 2017 urtean igo zan azkenengo aldiz, EAJ eta PSren gobernupean 15.000 eurotako partida berri bat sortu zan harreman mundukide, baina jeitsi besta ez da azkenengo 8 urtietan, lehen hau bai, 2014 urtean adibidez, gobernuz kanpoko elkartientzako diru laguntzak 10.000 eurotan jeitsi zien 2014tik 2015era. Bere garen, azkenengo urteetan ez da jeitsi. Zanot ez da igo, eta ustot helburua izen biko dela, eta bakoitzak asumiru biko dugula bai, ez garela iritsi, egisa da 2017an igo zala, Karo hau aurrekontuarekin doi, 0,7 irizteko, 2015 eta 2023 urte bitxartian aurrekontua 8 milioi eurotan igo da guztira. 8 urtetan 8 milioi euro gehiago, ez? 30.000tik 39.000 igo zan. Baina, azkenengo 2 urtietan aurrekontua igo da 8 milioi terdi, oza, azkenengo 8 urtietan baino gehiago. Orduan, klaro, lehenengo aldiz geratu gara 0,2tik bera, 0,19an 2024 urtean, ez? 2025an igoitzen da, igoera txiki honekin, guretako txikia da horregaitik eskatzen dugu gehiago, baina karo da, azkenengo 10 urtietako bigarren portzentai bajuena. Aurreko urteko bajuena, aurtengo ondion bajuena, eta aurrengo urtengo izango da bigarren bajuena. Horregaitzik proposatzen dugu igotzia kasu honetan 50.000 eurotan. Eskerrik asko. Joseba Espeleta. Begira, Ander, gaur zuk ona eta zure alderdiak ona ekarri dozuen, bilkura ona ekartzen dozuen hau, pentseta joku antzerki gutxea dela, begira. Zue dukutzu relato bat kontatu guran, historia bat kontatu gura dozue, eta orduan, sartu dozue emendakin hauek, zuendako baliagarri izango dan relato bat sortu alizateko, ez? Nahi dozuena da, emuten dau,
herritarrak sinestaraztia, guk ez dugula nahi Usakolako kiroltegi berririk eitxia, edo lankidetza eta garapenerako proiektuen aurka gazela, edo eta auzo batzuk alde batera lagatzea nahi dugula, sinestarazti nahi duzue herritarrak, eta esate dutzut, txarto zoiazte, ze hori ez da holan, hori ez da egia. Guk hasiatek emun ginoan hitza, eta zain ginoan, promesa faltsurik ez ginoan lehingo. Hori marra gorri bada guretako. Eta hori, izen da zuen negoziaketan, zuenekin ikudugu negoziaketetan, zuen jarri dozuen baldintza, ejekutatziak ezinezkoak ziren, epiak onartzia gure aldetik. Edo hori, edo bestela, prozesu administratibuen ezagutza falta itzela erakusten dozue. Edo bestela, hirugarren aukera moduan, intentzionalidade osoz egindako proposamenak ziren eginezinak bilakatuz. Eta bueno, gu ez gara sartuko kontu honetan, zuek hemen sortzian nahi duzuen antzerki honetan. Eta horreitzik, banan, zinegotzi bakoitzak erantzungo dutzue, zuek sartutako emendakin horiei. Eta lehenguaren erantzuna emengo dutzu, arloko zinegotzi arduradunak Jasone Giraldok. Atzalde ondan hoi. Lehenengo esan behar dut, harriduraz jaso dogula EAJak aurten, Gobernuz kanpoko erakunden aurrekontuan jarri duen bapateko eta bere biziko interes hau. Garapenerako lankidetzarako aurrekontuaren beranzko joera ez baita gauza berria EAJarentzat. Eta gainera, handarrek berretsi du hori, ez? Azken 7 urtetako joerari erreparatzea besterik ez dago. Urtetik urtera, 0,07 horretatik urrundu besterik ez da egin. 2017-2024 epealdian aurrekontua ez da zentimo bat bera ere handitu. Beraz, 7 urtez, 85 eurotan izostua izatetik aurrekontua bapatean, legealdi bakar batean 300 handitzea proposatzen dozue. Koherentziarik gabeko neurri bat, eta zalaparte interesatua pizteko emendakina gure ustez. Oposizioan egoteak ez du justifikatzen edo zer gauza eskatzea. Arduraz eta modu eraikitzailean jokatzeko bete beharra baizik. Udal gobernuaren asmoa agintaldian 0,07 gerturatzen joatea da, progresiboki aurrekontua igoz. Helburu hori lortzeko lehen urratsa beheranzko joera hori gelditzea da. Eta 7 urtez 85.000 eurotan izosturik egon den aurrekontua igotzea. Beraz, lehen aldiz Arrasateko udalak 100.000 euro bideratuko ditu garapenerako lankidetzarako 2025ean. Gobernuz kanpoko erakundeek 60.000 euro jasotzetik 70.000 jasotzera pasatuko dira. Orain artekoaren 16,66 gehiago. Eta harreman mundukide proiektuek 15.000 euro jasotzetik 20.000 euro jasotzera, 33,33 gehiago. Jakitun gara ez dela nahikoa, ez da nahikoa. Hau lehen urrats txikia besterik ez da, baina urrats txikia bezain esanguratsua. Udal gobernu honen jarrera, borondate eta konpromiso zintzoaren adierazgarria alegia. Beraz, urrengo urteetan, justizia sozialaren eta pertsonen ongizatearen izenean, partida hauek egokitzen joango gara. Gure azken xedea 0,07 gerturatzen joatea baita. Eta bide batez, herriko erakunde eta elkarteekin elkarlanean jarraituz, herriak mundu mailako pobreziaz kontzientzia hartzea eta herria elkartasunean ezten jarraitzea. Mila esker. Norbaitek hitza? Ander jarraitu. Bozkatzera pasatzen gara. Lehen emendakinaren alde, lehen emendakinaren aurka, 11 esesko eta 9 baiesko. ez da onartzen. Urrengo emendakina mesedez Ander? Bigarrena da, lehenengo kuadrekin lotura dauko, harreman mundukideri diru laguntza zuzena 10.000 eurotan igotzia, lehen esan duten helburura iristeko. Orain arte 15.000 euroko partida zaukon, 2017an sortutakoa, eta aurten ukiko dau, 20.000 gu proposatzen dugu 30.000 eurotara igotzia egingarria dela. Jasonek berak esaten dago ezin dela, eta hitz asko esan dozue, pizkat aluzina hitzen duztela, egingarria da, posible da, Joseba berak esan dago, 2.000 euro gehiago dago aurreko urtean, zuek gobernuan sartu zinetenian baino aurrekontuak dauko
8 milioi euro gehiago. Ixixa 9 milioi euro gehiago. Exactamente 8 milioi 618.000 euro gehiago aurrekontuak. Duan, posible da, Posible da. Taren esan dut, itxen badugu, orain arteko ibilbidearen ikusiera eta bakoitzak asumirubiko dugu bebai, bakoitzaren responsabilidadia efectivamente ez da higo 2015an jeitxin zan, Bildu gobernuan zauenean jeitxin zan, ordudanik ez da jeitxi, 2017 urtean igo inzan, ordudanik ez da igo, eta gu proposatzen duguna da, egingarria dan zerbait. Exactamente igotzen bazien bi partidak, ja bat ezin da, bigarren hau igota euneko 0,22an egongo ginen, ezke bestela 0,21an gaz, aurreko urtean 0,19an, inoizko bidaturik bajuenak, diez, inoiz ez da egonain baju, ez dugu eskatzen egingarria ez dan ezer. Eta efectivamente gu landu dugu, gure gana etorri zien, eta eskertzen dutzagu harremanekuei, eta beraiekin hitz egin gauen, eta esan gauen, gu konpromisoa zeukugula aurreko legaldian hau igotzen azteko, orduan, euren eskaeratik iritsita bebai, guk proposatuko gauela emendakin hau. Guk ona ekartzen gauen emendakinak, Joseba, ez diez para nada gobernuaren aurka juteko da herriaren eta herritarren alde juteko. Eta guk proposatzen duguna dauz landuta. Eta lanketa horretatik ekartzen dugu ona. Gustauko jatzuek gehiago, ero gutxi hau. Baina ezin dozue esan gobernuaren aurkako zerbait ekartzen gola. Ekartzen dugu arrasatearrentzako aldeko emendakinak. Orduan, ez esan, zuen kontrako zerbait dala, porque ez da egia. Hori nahi dozu ezuek eskutatzea. Esan, ez gazadoz, ez dugu boskatuko, eta jazta, ez gara iritsi akordio batera, eta hori aurten ez dugu ingo, baina ez alegindu hori gordetzen esaten, que encima los malos gu garela. Ez guk proposatzen duguna, eta hauek bisak dauz landuta elkarte batekin. Eta benetan uste dugu igo bidala. Espadozu ikusten oso ondo, urrengo urtean aleginduko gara berriz igotzen. Este barik. Garazi Etxebarria. Bai, atzalde, parkatuek kriston katarroa daukat eta ez dakit. Jasonek eman dutzu azalpenak eta nien ez gehiagotan sartuko, baina zuen legislaturan 8 urtetan bi partida hauek, edo portzentaian aparte zenbaki globaletan ez digo eta zuen aurrekontua be 5 milioi igozan lehenengo urtetik 8 urte horreitan. Eta jasonek eman dutzu datuak zenbat igozien partida hauek. Nik bai gureko nauke esatia, kuriosua dala zuek inoiz ez igotzia partida hauek, egon zarienien gobernuan, eta gu igotzera goia zenien, zuek eskatzen duzue geixau igotzia, eta etzauze ados. Zuek ez dozue igo, gupai. Eta progresiboki igoko gara, eta joango gara gerturatzen 0,6ra. Boskatzera pasatuko gara, emendakinaren alde, emendakinaren aurka. 11 ezesko eta 9 baiezko. Ez da onartzen. Urrengo emendakina mesedez. Hirugarrena udalagoikoaren urbanizazioa, partida hau existitzen da, 30.000 euro proiektuetarako eta euro bat obretarako, gu proposatzen dugu 500.000 euro igotzia partida. Urbanizazio proiektua inbainoren hau 3 lan kontratu behar diez, plano topografikoak itxia, azterketa geoteknikoak itxia eta partzelen irregularizazio lanak itxia, bakarra dago adjudikatuta, falta diez beste bisak, ez dago inda, orduan proposatzen duguna da horrek bisak behitxia, horrekin batera bizilagunekin elkarlanean proiektua definitzeko nondik norakuak definitzia, eta proiektua gauzatu arte behin-behineko neurriak jartzia bizilagunekin adostuta. Eta partida hori guzti zeitzeko hemen egutegi bat proposatzen dugu, urtarrilean geratzen diezen azterketak adjudikatzia, bi azterlanak adjudikantzia, urtarria eta apirila bitartian udaleko bizilagunekin proiektuaren ondik norakoak definitzen juteko bilerak itxia, eta berrurbanizazioa gauzatzeko arteko behin-behineko neurriak definitzeko bizilagunen eta udalaren arteko bilerak itxia, martxoan behin-behineko hartutako neurriak martxan jartzen hastia, uztailean proiektua idazteko pleguak onartuta lizitazioa martxan jartzia, urrirako albada proiektua adjudikatuta egotia, urritik aurrera proiektua egingo zen eta 2026 urtean obrak hasi.
hori da guk proposatzen duguna, uste dugu egingarria dela eta aukera ona dela. Garaz Etxebarria. Bai, marketing politikoa aipatu dozulen, bada pixkatau marketing politikoa egitea be, ze proiektu aurre ikustia obra hau 500.000 euro izango dela, guk desde logo aurre ikuspenetan desente gehiago daukagunean, bada marketing politikoa egiteko modu bat, ze 500.000 eurokin ez bada nahikoa, eta ez da nahikoa izango proiektu hau, proiektu honen obra honen lizitazioa martxan jartzeko berdinetan gaz. Euro bat jarri, 500.000 euro jarri ezingo guke lizitazioa martxan jarri. Ordan, guk berdina esango notzuke urrengo proposamenerako, baina oin emateran oian azalpena zurekin bildu garenean eta batzordean eta ben baino gehiagotan azaldu dugu. Udalogoikoako urbanizaziorako ondio ofizialki ez, baina bakizu edelango astean bozketak izan ziela, eta bozketa horren emaitzak badauzkagu, eta ja auzotarrekin hitz egin da. Gure asmoa da, aurrekontu partea badau proiektua egiteko, aurten ja lizitatu da topografikoa, partzelarioa geoteknikoa eta proiektua bera urte hasieran lizitazioa ataratzea da asmoa printzipioz loteka joango litzaken lizitazio baten. Udazkenerako aurre ikusten da proiektua egongo dela, eta behin proiektu horrek markatzen duzkunean zenbateko diru beharra daukagun, hornituko da partida lizitazioa martxan jarri izateko. Zamoruan auzotarrekin komentauta, konpromiso hartu dugu otsailerako bilera bat antolatzeko igazeko egoera ez errepikatzeko, eta otsailean alkartuko gara sail desberdinak egoera horrei bide eman alizateko, eta esan moruan hori da gure kronograma. Jarrita dau partida proiekturako, proiektua lizitatuko da, eta proiektu hortatik eratortzen dan diru kopuruakin jarriko da behar besteko zuzkidura obra lizitatzeko. Horregatik ez dugu emendakin hau onartuko. Ander Garai. Guk eskatu dugun dirua proiektua itzeko, aurretia eskolanak itzeko, hartu biharreko behin-behinoko neurriak aurrera eramateko, inungo momentu baten bez, ez dut eskatu dirua obrak itzeko, obviamente 5.000 eurokin ez da iriste, baina 30.000 eurokin beste ez da iritsiko aurretia eskolanak eta proiektua adjudikatzeko. Ze aurreti asko lanak ez badi ez adjudikau orain arte, bi da ez dalako iritsi, erorrela ulertuta daukot, kontratu txiki bidez ateratzea horrek. Esan nahi dau ja, direktamente 15.000 euro baino gehiago proiektu bat izango dela aurreti asko lanak gero inbida proiektua, eta da, 30.000 euro. Orduan, guk eskatzen gauen 5.000 euro hauek, ez da obrarako, obviamente, obrarako 2006an jarribiko da partida, eta hori daukogu jarrita egutegian bertan. Hemen eskatu duguna da, kronograma baterako eta bertan egin mediezen lan guztiak aurrera eramateko, hau da, aurreti asko azterlanak, proiektuaren definizioa. Eta behin-behineko hartzen diezen erabakiak eta aurrera eraman bidiezen gauzak, proiektu bat itxia jardineriaren gainean, Gorostiza auzuan eta gero hori aurrera eramateko, proposatzen dugu dagoen partida orokorretik atera eta partida propio bat sortzia. Urte guztia egon diez eskatzen, eta uste dut partida propioak ukitzia bere zentzua daukola. Eta egutegia martxorako proiektua itxia eta bizilagunekin partekatzia eta gainerako proiektua aurrera eramatia. Honen ostian daukot boskatu baino hau proiektua berero hitzartzia, ero bukatzen dira hitzartziak? Nahi badozu emango dut hitza berriro. Bai? Bale. Bai, markatu, kepa urteaga. Atzaldeon. Ander, gube bai egon gara bizilagunekin imaginatzen duzu moduan, ez gara herritarren herritarrei bizkarre baten bizitzen, orduan imaginatuko zu moduan bebai egon gara eurekin. Ni neu, hainbatetan egonaz bizilagun hauekin,
eta bertako jardineak atontzea eskatu digute, hainbatetan ere bai. Beraz, gure lorazaintza zerbitzuaren barruan daukagun kontratuaren barruan egingo den aktuazio bat da, Gorostizako jardinena, eta hainbeste aktuazio moduan herrian zehar, badakizu kontratu nahiko potentia daukagula lorazaintzan. Eta konturatuta egongo zareten moduan, auzoak obra eta mantentze eta zerbitzeuko arloaren aurrekontua udaletxeko altuena da. Eta lorazaintzaren partida nahiko handia da. Aurrekontu horren barruan lorazaintzarako tartean Gorostizako diru nahikoa dagoelako islatuta, noski emendakin honen kontra bozkatuko dugu. Baina, pixkatxo bat ikusita zelan jundan zuen proposamena, negoziaketa eta zuen esposizioa, nik gomendatuko notzueken, hau dana bosketak eta dana bukatzen dianian, berriro ere aurrekontu guztiari buelta bat ematia. Buelta bat eman eta konturatu zaitezte, edo, konturatutzea gustatuko litzaidake, beste gauza bat da konturatzen zeaten ala ez. Gustatuko litzaiguke konturatzea, zuek sartzen dituzuen, eskatzen dituzuen partiden 80% aurrekontu honen barruan txertatuta da zela. Beste gauza bada, publikoki adierazi nahi dana, edo ez dana adierazi nahi. Baina eskatutakoaren 80% txertatuta dau. Eta plantatzen ditugun aurrekontuak, noski, guk onartu genuen, hemen onartu zen gobernu plana aurrera eramateko da. Eta gobernu plana aurrera eramateko epietan onartuko ditugu aurrekontuak. Bestela bakarri falta jaku, eskatu agintezu mitza, zuek agindu, eta zuek jarri epeak, eta zuek jarri dirua. Baina, imaginatuko duzunez, gauzak gobernu plan bat onartuta dau, eta hori aurrera eramateko lanian gabiltza. Horregatik esate dut, gustatuko litzaidakela bukatu ostian, bueltatxo bat emun aurrekontuari, eta esan, nun ez dagoen txertatuta zuek esan dakoa. Esan dakoa, emendakinaren kontra bozkatuko dugu. Nahi duzu zerbait esan, bozkatzera pasatuko gara emendakinaren alde, emendakinaren aurka? 11 ezesko eta 9 baiezko. Ez da onartzen, Ander, zu daukotzu berbia. Guztiak aurka bozkatu duzu, ez da bat bezartu, guk aurrekontuaren aurka bozkatuko dugu, pena sartzen dugu egisa da, oinez begiratu nik aurrekontua urtean zier hor daukot maizan eta begiratzen dut askotan, eta aurrekontua itxerakuan begiratu dut eta horregaitzek aurkeztu dugu. Ez dugulako ikusi, ez dakit ulertu duzun esplikautakoa, baina aurreko urtean eta adibide moduan jarriko du Gorostizako igogailuak euro bat, eta gero hornituko dugu diruz, eta gero hornitu zan diruz, hemen etorri zan, eta hornitu zan diruz, eta iritsi da abendua, eta abenduan ez da eserrin. Orduan, klaro, promesak gero egi bihurtu bidez eta ez diez bihurtu. Orduan, guk nahi gauena zan, eta holan adierazi dugu onartzia. Kantidade bat ulertzen gauelako sartu inbizala, porque, klaro, gero ez diez hartzen urtean, oza, euro bat, eta zuek esan zinuten, hornituko zinutela, 24 partidatatik 17 ez diez hornitu, 171 ez die hornitu, eta lehen esplikaduten moduan, eta horregatik izan dut aurrekontu ondo begiratzen dutela, porque datuak ekarri dotzut ona ejekuzio maiarena, aurrekontu ondo begiratuta zauelako, ez diez ejekutau partiden erdisa baino gehiago. Eta hori ekiditeko indogu 6 proposamen hauek bukaeran, hasieran 25 eta 6. Beti be, adostasun batera iristeko. Pena sartzen dugu, garazik esan dabe, udalagoikoaren urbanizazioa eta hor lanketa bai, eta baina partida ez dau sartuta, horrek esan nahi dago itxoinbiko dala gero sartu arte partidia tal, eta udarako guzti hori gaur ikusi dugu prentsan, zoritxarrez zute bat egonda, eskerrak neguan zala eta nezaula inungo arazorik, udan izen bazan ez dakigu zer gertatuko zan, gauza horrek ekiditeko eta aurreratzeko proposamen bazan, aurreratzeko, ze horrela ja, aurrekontuan sartuta badaud dirua, urtarrietik aurrera zigeik lanian.
Guk beti begiratzen dugu kepa aurrekontuak, goitik bera, beti. Eta proposamenak itzen dugunean aurrekontuaren ejekuzioaren arabera itzen dugu. Eta aurkezten dugun 6 proposamenak uste dugu oso errealistak izan diela, pena sartzen dugu, jarraituko dugu, alegintzen proiektuak proposatzen eta sartzera, oin ez da posible izen, eukiko dugu aurrera kreditu aldaketen plenua bai, eta horbe aleginduko gara, eta hurrengo urtean 2026ko aurrekontua tokatzen danean lantzia bai, baina guk begiratzen dugu horrela goiez beti gobernuan egon garenean eta oposizioan, beste barik. Kepa Urteaga. Azkeneko detailetxo bat, Ander, esan duzu promesak betetzea izan behar dara helburua, zuena ere bai, imaginatzen dut, detaile txikitxo bat. Promesak bete eta egongo balirake, segurazki kiroldegia eraikita egongo litzateke dagoeneko. Aurrekontuak onartzeko proposamenaren bozkaketara pasatuko gara. Aurrekontuen onarpenaren alde, aurrekontuen onarpenaren aurka, 13 baiezko eta 7 ezezko. Aurrekontua onartua gelditzen da. Gustoko jaten bai esatia, importantia dela seriotasunez eta ziurtziaz lan egitea eta lehenengoko urte honetan uste dut eta gure gobernu planari begira lanak ondo egin ditugula. Dauzkagun proiektuak, dauzkagun denboretan betetzen ari diela, eta ez garela sartuko herritarrei esaten, ezin dana egin. Eta esaten dana, ineingu, hori argi daukau, eta hortara goiaz. Ja, promesa faltzurik, hobeda ez ematea. Badakigulako gero, zelako frustrazioa sortzen jakon hori herritarrei. Horrek ze frustrazioa sortzen dauen herritarrei. Orduen, luzatu barik pasatuko gara, 3. puntura, 2024-2027 epealdirako Arrasateko udalaren dirulaguntzen plan estrategikoaren 2. aldaketa onartzeko proposamena. 38/2003 lege orokorrak dirulaguntzei buruzkoa 8 bat oinarrizko artikuluan esartzen du, dirulaguntzak esartzea proposatzen duten administrazio publikoetako organoek aldez aurreztik zehaztu beharko dutela dirulaguntzen plan estrategiko batean, ura aplikatzean zer helburu eta ondorio lortu nahi dituzten, zer epe behar den horiek lortzeko, aurreikusitako kostuak eta horien finantzabideak. Arrasateko udalak 2024ko otsailaren 4an egindako osoko bilkuran hartutako akordioaren bidez, onartu zuen 2024-2027 aldirako dirulaguntzen plan estrategikoa. 2024ko urriaren batean, planaren aldaketa, lehenengo aldaketa egitea onartu zen. Orain, 2. aldaketa bat proposatzen da, plan estrategikoa 2025 ekitaldirako aurrekontura egokitzeko. Horiek horrela, ogasun batzordeak honako proposatzen du. Lelena, onartzea Arrasateko udalaren 2024-2027 dirulaguntzen plan estrategikoaren 2. aldaketari dagokion dokumentua. Hitzartzerik badau? Bueno, orduan bozkatzera pasatuko. Aho batez onartzen da. Baina, eskerrak emaina inotzun publikoki egin duzun lan guztiagatik aurrekontu hauek aurrera ateratzeko. 2. puntua, 2025ko lanpostuen zerrenda. Administrazio publikoek egiteratu behar dute beren antolamendu lanpostuaren zerrendan bidez eta horiek osatuko dituzte behintzat lanpostuen izenak, sailkapen profesionaleko taldeak, atxikita dauden kidegoak edo eskalak, hornitzeko sistemak eta ordainketa osagarriak. Egon dauden beharrak eta bestelako egokitzapenak zehazteko prozesua bukatuta gero, pertsonal sailak 2025 urteko lanpostuen zerrenda egin du. Udaleko langile funtzionario, lan kontratuko langile eta behin-behineko langileentzat diren lanpostu guztiak hartzen dituena, aurrekontu dotazioarekin. Pertsonen batzordeak honako hau proposatzen du. Lelena, onartzea 2025ko lanpostuen zerrenda. 2. onartutako agiria, gaon argitaratzea aurrekontuen laburpenarekin batera, eta haren ale bat bidaltzea dagokion administrazioari. Hitzartzerik badau? Ander Garai. Hemen motzuk batzordean esan dakoa berrestuko dut, proposatzen diez postu batzuk sortu, beste batzuk
aldatu, beste batzuk desagertu, proposamen horrekin ez dugu ezer geizki ikusi proposamena, itxen diezen gauzekin, baina faltan bota dugu, eta hori izan gauen hasieratik eta hilabetiak diez kontratazio zailan beste pertsona baten beharra ikusten dugu, dauen volumenarekin, kontratazio zailan dela 20 urte baino gehiago sortu zen, gaur egungo volumenaren eren batekin erolan eta gaur egun jarraitzen dau proposizio berdinarekin bi pertsonekin, eta uste dugu behar zala beste pertsona bat ez da sartu, eta horregatik abstenitu egin gora. Bai, Garasi Etxebarria. Bai, kontratazio, komentau zagoen hori batzordean, eta aipatzea besterik ez nauka gure, kontratazio sailan lankarga aduzgaz oso potentia dela, bai aurre ikusten dugu aurten azterketa bat eitzea eta segurazki lankargarako puntualki pertsonalgoa handitu beharko da. Ikusten bada lankarga hori mantentzen dela, ikusten partekatzen dugu egoera eta nik uste dut hitz egin geikela aurrera begira. Aurten bide hortatik arazoari batzia pentsatzen dugu eta hurrengo urteetarako hitz egingo dugu zuen proposamena nola heldu. Beste hitzartzerik ez, aboskatzera pasatzen gara, puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak. 11 baiezko eta 9 abstentzio. Onartua gelditzen da. 5. puntua 2025ko plantilla organikoa. Toki korporazioari dagokio aurrekontuaren bidez plantilla organikoa onartzea urtero. Pertsonen batzordeak honako hau proposatzen du. Lelena, 2025 urtealdirako plantilla organikoa onartzea. Karrerako funtzionarioei, langileek kontratudun finkoei eta aldi baterakoei erreserbatutako lanpostu guztiak hartzen dituena. 2. Onartutako agiria gaon argitaratzea aurrekontuen laburpenarekin batera, eta haren ale bat bidaltzea dagokion administrazioari. Hitzartzerik? Bozkatzera pasatzen gara puntuaren alde, puntuaren aurka, puntuaren alde, puntuaren aurka, 13 baiezko eta 7 ezezko. Onartua gelditzen da. 6. Konstrukziones Moyua, Sociedad Limitada Erantzukizun Zibileko eta eraikuntzako arrisku barkatu ez dut lekusten, ororako polisen kostuen likidazioaren aurrean berraztertzeko errekurtsoa, Juan Arzamendi Musika Etxea birgaitzeko exekuzio proiektuaren esparruan. 2024ko azaroaren 13an, Konstrukziones Moyuak berraztertze errekurtsoa aurkeztu du Juan Arzamendi Musika Etxea birgaitzeko, obrari estaldura emateko kontratatutako erantzunkizun zibileko eta eraikuntza arrisku orotarako polisen behin-behineko likidazioaren aurkakoa. Gaia aztertuta, obrak zerbitzuak eta mantentzea auzoak obrak zerbitzuak eta mantentzea batzordeak honako proposatzen du. 1. Konstrukziones Moyua enpresak 25.208,78 euroko polisen behin-behineko likidazioaren aurka aurkeztutako berraztertzeko errekurtsoa onartzea. 2. Onartzea 25.208,78 euroko behin-behineko likidazioaren ordainketa etetea. 3. Erreklamatzea Konstrukziones Moyua enpresari erantzunkizun zibileko aseguro eta eraikuntzako arrisku orotariko aseguruen kontzeptuagatik udalari 11.491,81 euro ordaintzea. Batematek hitza hartu nahi dau? Aho batez. 7. Autobus geltokiaren kokalekuaren inguruan egindako herri galdeketa. Kokalekua erabakitzea eta hura mugikortasun planean txertatzea. 2024ko irailaren 26an tokiko gobernu batzarrak hasiera batean onartu zuen mugikortasun plana, eta gaon urriaren 15ean argitaratu zen. Hasiera batean onartu den agiriak ez du zehazten autobus geltokiaren kokalekua zein izango den. Izan ere, gai honen inguruan irizpide tekniko desberdinak daude.
Gauzak horrela, 2024ko azaroaren 5ean egindako osoko bilkurak autobus geltokiaren kokalekuaren inguruko galdeketa egitea onartu eta horren inguruko prozedura zehaztu zuen. Galdeketa 2024ko azaroaren 11tik 16 bitartean egin zen, eta 2024ko azaroaren 18an egindako hirigintza transizio ekologiko eta mugikortasun batzordearen ezohiko bilera batean, botoak zenbatu eta emaitzak ezagutarazi ziren. Udalak, kontsultaren emaitza errespetatzeko bi baldintzetako bat ez da betetzen, izan ere ez da 30%ko parte hartze portzentaira iritsi. Gauzak honela, udalbatzak erabakiko du. Horiek horrela, hirigintza transizio ekologiko eta mugikortasun batzordeak honako hau proposatzen du. Lehenengoa, Arrasteko autobus geltokiaren kokalekua salduzpe izatea adostea. Bigarrena, kokaleku hori Arrasteko mugikortasun planaren dokumentuan txertatzea adostea. Hirugarrena, erabakiaren berri, ematea dagokion udal saile dagozkien izapideak burutu ditzaten. Garazi Etxeberria. Bai, badakizue, komentau dagoenak edo laburtu daue pixkate irizpenean jasotakoa. Galdeketa egin zen azaroan, eta emaitzak izan zienak, 19.000 personak zeukaten bozkatzeko aukera, eta hortik 4.000 iseirurunek bozkatu abien, eta hortan esan bete baldintza galdeketa hauek ez dira lotesleak, baina udalak emaitzak errespetatzeko hartutako konpromesu hori betetzeko baldintzetako bat esan bete, hau da parte hartzeana. Hori ikusita, irizpen hartan bertan jaso zen olako bi baldintzetako bat betetzen ez bazan, bestia bete zen 10 puntuko, bi aukeren arteko 10 puntuko diferentziako baldintza bete zen, alderdien artean adostuko zala. Batzordean komentatu gauen bezala, batzordeak erabakitzaile ez dien hortan plenora ekartzea proposatu gauen, danon artean, pleno hontan ordezkaritza daukogun alderdi danon artean erabakitzeko nun joango dan autobus geltoki kokakuleku berria, eta hori 2. puntuan jasotzen da bezala udal sailei erabakiaren berri eman eta dagokion izapidetzak burutzeko badakizue hasteko, eta behin baino gehietan azaldu dugu gure apoaren plan generalen aldaketa bideratu behar dugula. Nik hitza hartzen dut batez be eskartzeko parte hartzea, herritarren parte hartzea. 22 bueltan izen zen parte hartze hori, eta egia badabe udal hauteskundetako zensua baino altua hau azala, udal hauteskundeetan parte hartu hauen jende kopuruan 152 eman hauen bozka konsulta hontan. Eta, pixkat balorian jarri, parte hartze dinamiketan indarra jartzean gaia. Bozketa parte hartzeko modu bada, baina bultzatzen gabitze mugikortasun planean, mugikortasun planak inazi gara hirigintzako parte hartze dinamikak martxan jartzen, bertan hainbat aurkezpen egin dira herritarrekin eta ekarpenak jaso ditugu, gaur da azkenengo eguna ekarpenak jasotzeko, mugikortasun planari ekarpenak jasotzeko, eta izandako parte hartzeakin aurkezpenetan, 6 aurkezpen dauzoka, gehi bi berezi izan daigun, gehi aholku kontseiluko bilera, emankorrak izan die. Honi lotuta, aipatzea dinamika hontan jarraitzea dela gure asmoa, esleitu berri dugun azpiegitura berdeen plana idazteko esleipen hortan 14 bilera parte hartzen dira, edo 14 parte hartze momentu, eta genero ikuspegi hartzeko iridiagnosikoa egiterakoan genero ikuspegitik egingo dan azterketa hortan be parte hartze dinamikak martxan jarriko die, hor udal barrura begira eta baita be udal kanpora begira. Eta
batez be hori, balorean jartzea herritarren partartzea dinamikakin jarraituko dugula adierazi, aurrekontuen bileratan, aurrekontuei buruz egindako bileratan hori be partekatu dugu, eta bide hortan jarraitzea dala gure asmoa komentatu. Eta batez bezkarrak eman parte hartu dauen herritar guztiari. Ander, Garai? Bai, itzaldeon berriro be. Puntu hontan, ez da berrisa gure posizioa zein dan, gure iritzia zein dan autobus geltokiaren kokalekuaren gainean, zalduzperen aldekoak izan gara eta gara, eta horrela publikoki be horrela erakutsi dugu. Eta beste ez da berrisa EAJaren posizioa zein dan mugikortasun planaren gainean. Ikusten dutzagu gabezia asko dauzkola mugikortasun planak eta osatu biherreko plan bat dala, ez? Alegazio epia gaur amaitzen da, ez dago amaituta, gaur amaitzen da 19 arte zauen alegazioak aurkezteko epia, gero guk pizkan nahi dugu gure iritzia ere gure proposamenak eman, baina alegazioak entzun da uste dugu herritarren alegazioak jakitzea garrantzitsua da, eta horrela azaldu dugu batzordean, ondion ez daukogu alegazio hoien berri, imaginatzen dugu gaur amaituta epia eukiko dugula alegazioen berri. Ze uste dugu garrantzitsua dela herritarren alegazioa jakitzea gero gure posizioa bai, ero gure nondik norakoak finkatzeko. Gaur dator plenora, gure ustez pizkat anomalia pizka daukon kontu bada, ze gobernu juntak onartzen dau hasiera baten mugikortasun plana, eta hor irekitzen da alegazio epe bat, oin plenora dator gobernu juntak onartutako mugikortasun plan hortan aldaketa txiki bat itzia, dela autobus geltokiaren kokalekua txertatzia, eta gero etorriko da alegazioak aztertu eta txertatu, eta gero ikusten bada txertatu behar diesela, berriz be plenora, ja, behin-behineko onarpena itzeko. Ero aldaketa asko badaz, ulertuta daukoten haitik, berriro be gobernu juntara eta berriro be alegazio epiaren irekiera. Gero hona dator, alegazio epe badau, gaur amaitzen da, egon da 40 egun, buruz nabilez, igual denbora 40 egun zagit izan dien, baina aurkezteko epia, gaur hau onartzen bada, mugikortasun plan horrek aldaketa badauko, aldaketa horretarako beste 40 eguneko epia gongo da alegazioak aurkezteko horrei. Horri ikusten dugu pizkat, guk uste dugu egokixago izango zala adostu, ero batzordean hitz egin, ero adostu, eta hori, eta alegazio guztiak irigintza aholku kontseiura pasatzea, eta irigintza aholku kontseiluan, eta hori eskatzen dugu, irigintza aholku kontseilua deitu, eta irigintza aholku kontseiluan lantzia, alegazio guztiak, eta alegazio guztiekin batera, irigintza sailean, alderdi politikoen artean, adostasuna egongo balitz, udaleko, arrasaterako autobus geltokiaren kokalekua. Uste dugu hori izango zala logikuena. Ez? Gero ja, etorriko zan, irigintza aholku kontseilu horretatik bideratutako dokumentu bat irigintza sailera, irigintza sailean landu, irigintza batzordean landu, eta plenuak onartu behin betikoz. Esaten dute, uste dut garrantzitsua dela aurkeztia, ze hemen eta egisa da parte hartzea egon zala, eta lusatu zala boskatzeko epia, 4.000 eta piku pertsonek boskatu zauien, nahiko kantidadea ondisa da, baina, karo, proposatu zana zan, Zalduzpe eta Laubiden arteko boskaketa baten ero bestian izen, eta, karo, onartzen badugu, Zalduzpen izetia, igual beste norbaitxek beste proposamen badauko, beste alegazioaren basartu dauko, boskaketara eraman etzana. Berriz esaten dut, EAJak Zalduzpe gaitxik apostatzen dugu, eta segiruko dugu apostatzen. Baina esan dugun moduan, alegazio epia irekita eta parte hartzea sustatzia nahi bada, hemen bebai egon alda erabaki honen gaineko alegazio epe baten irekiera. Aber, autobus geltokiaren gainean beste proposamen batzuk egon aldiezen, ero ez. Orduan, ez dugu ikusten, prozesua ez dugu oso ondo irudikatu, gaur plenora datorrena gero zer rekorri daukiko dauen,
berriro bezaten dut garrantzitsua eta hori proposatzen dugu, hirigintza aholku kontseilura bideratzi alegazio guztiak eta hau barne, eta hortik gero dokumentu bat lantzia eta proposatzia, eta horregatik puntu honetan berretxita EAJ Zalduzperen alde dauela, baina abstenitu ingo gara esandako guztiagatik uste dugulako beste prozedimentu bat posible dela eta berriro luzatzen dut gure eskaera dela hirigintza aholku kontseilura bideratzia alegazio guztiak gaur amaitzen dela epia eta hor lantzia. Eskerrik asko. Aritz Murua. Bai, atxaldeon guztioi. Desde la agrupación socialista de Arrasate siempre hemos tenido claro que la estación debía de estar en Zalduzpe. Incluso estaba avalada por técnicos municipales y ahora hoy en día ya está avalada por la ciudadanía mediante la consulta que se hizo desde el ayuntamiento. Con lo cual, nuestro voto evidentemente será a favor. Oso, eskerrik asko Aritz, Garasi, zuk hitza hartu nahi duzu? Bale. Bai, bueno, bi kontutxo aipatuko ditut. Prozedurari lotuta ez nazgi sartuko, prozedura hau proposatu da, bakizue batzordeak lehen esan dut ez diela erabakitzaileak, eta galdeketa hau martxan jarri zanean proposatu zen prozedura eta pleno honek onartu hauen prozedura hau da. EAJak galdetzearen aurka bozkatu hauen orduan, ulertzen dut prozeduraren aurka, eta, zalantza honik planteatzen ditu, prozedura, mugikortasun plana legez onartzearen prozedura da hasierako onarpena, 45 egun jendaurrean, eta behin betiko onarpena plenoan aldaketa esanguratsurik ez bada. Beste kontu bada alegazioana. Eta gaur hona ekarri duzuen planteamentuak, berriz harritzen gaitu, ez da lehenengoko aldean zuten duguna, EAJak PSek bere alegazioak aurkeztu ditu, EAJak ez dago alegazioarik aurkeztu. Beste batzun alegazioak entzutean pendiente gelditu da. Ordan ez dakite EAJak ez daukan bere proposamenik mugikortasun planera. Ze gaur gabeko 12 baino lehen aurkezten baditu zuebia, baina bestela zase beste batzuk zer esan zai, zuen proposamenak aurkezteko. Ontsa esan duzu. Ez dauka zuen proposamenik, hau. Itzartuko zu? Ander Garai. Azalduta dau batzordean eta dana guk herritarrei entzun nahi dotzagu gure proposamenak helarazi baino lehen hau. Beste barik, herritarrei entzun eta herritarrek alegazioen bitartez indau euren proposamenak eta guk nahi dugu jakitzi alegazioak ondik norakoak diezen, gero guk proposamen bat helarazi alizeteko. Klaro daukagula eta helaraziko dugu. Helaraziko dugu batzordera eta helaraziko dugu ona datorrenian bebai behin betiko onarpenera. Ez badugu ikusten txertatuta, baina herritarren ahotzen zutia bebai oso garrantzitsua da guretzako eta hori da nahi duguna. Horretaz gain, luzatu duzut beste eskaera bat, ez dakit batzordean erantzungo duzu, baina da hirigintza aholku kontseiura bideratzia alegazio guztiak eta bertan lantzia. Eskerrik asko. Garasi Etxeberria. Aurkeztuko dituzue proposamenak herritarrei entzun da, beste gauza batzutarako herritarrekin batu zaie eta aurrekontuen proposamenari alegazioak aurkeztu dutzezue herritarrei entzun da, baina oin epeskanpo aurkeztuko dituzue zuen proposamenak, herritarrei ez dituzulako inarte entzun badirudi. Aholku kontseiluana, departamentuan partekatuko dute pleno hontan proposatu dana, eta prozedurari jarraiki bideratuko dugu gaia. Ados, bozkatzera pasauko gare, autobus geltokiaren kokalekua erabakitzea eta berau mugikortasun planian txertatzearen alde, honen aurka, abstentzioak. 13 baiezko eta 7 abstentzio. Onartuta gelditzen da. 8. puntua A.E.13 garaia, lehenengo A.E.18 garaia esparruaren zatikako planaren 2. aldaketa puntuala. Behin betiko onarpena.
2024ko otsailean AE18 garaia antolamendu esparruaren zatikako plan partzialaren laugarren aldaketa eskatu zen honako helburu honekin. Araudiaren 24. artikulua egokitzea teknologia parken erabilera zehazteko eta PT7B partzelaren gehieneko altuera goratu eta parkaleku estandarra murrizteko. Halaber, eraikigarritasuna lekuz aldatzeko mekanismo bat zehaztu nahi da planean. 2024ko martxoaren 14an tokiko gobernu batzarrak baldintzatutako hasierako onespena eman zion dokumentuari. 2024ko aprilaren 17an Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu zen akordioaren iragarkia. Dokumentua jendaurrean egon den aldian alegazio bakarra aurkeztu da. Udal zerbitzu teknikoek egindako txostena ikusita, Hirigintza, transizio ekologiko eta mugikortasun batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, planaren izapidean, garaia parke teknologiko kooperatibak aurkeztutako alegazioei erantzuna ematea. Behin betiko sonartzea AE13 garaia, lehen AE18 garaia esparrua, zatikako planaren laugarren aldaketa puntuala. 3. Gipuzkoako Foru Aldundiko antolamenduko eta lurralde sustapeneko departamentuari agiriaren ale bat bidaltzea, dagokion erregistran gorde desan. 4. Indarrean sartu dadin Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea behin betiko onartzeko akordioa eta planaren hirigintza ordenantzak. Halaber, lurralde historikoan edapen handiena duen egunkari baten argitaratzea behin betiko onartzeko akordioa. Norbaitek hitza edo bozketa eskatu nahi dau? Hitza? Bozketa. Bueno, puntu honen alde, puntu honen aurka, abstentzioa. 11 baiezko eta 9 abstentzio. Onartua gelditzen da. 9. puntua. Biteri eta Laubideko aparkaleku gunea ustiatzeko Zer? 13 aldeko eta 7 abstentzio. Onartua gelditzen da berriro. 9. puntua. Biteri eta Laubideko aparkaleku gunea ustiatzeko administrazio emakidari dagokion 2025ko ekitaldirako tarifak finkatzea. Proposamen eguneratu aurkeztu da 2025ko ekitaldiko tarifak finkatzeko. Biteriko eta Laubideko aparkalekuen gunea ustiatzeari dagozkionak. Emakidan jasota dagoenaren arabera. Hirigintza, transizio ekologiko eta mugikortasun batzordeak honako proposatzen du. Bat, ustiatze tarifak onartzea Biteriko eta Laubideko aparkalekuetan. Zeintzuk indarrean egongo diren 2025ko ekitaldian, ulertuta tarifak direla gehieneko presioak. Baten batek hitza hartu nahi du edo bosketara orduan hau batez onartua gelditzen da. 10. puntua, alkatearen ebazpenen berri ematea. Eta 11. puntua, sartuko gara Ramon Ugaldek aurkeztutako mozioarekin. Ramon, hitza hartu nahi dozu? Ontxe daukatzu momentua eta gero Anak irakurri ingo dau. Eta boskatzera pasatuko gara gero, bai? Ez. Anak irakurri aurretik aukeria daukatzu barbaitxeko. Bai, zure mozinuaz. Zure mozinuaz zehozer esan gure bozu, lehen hau ontxe egin zeike berba. Eta gero Ana pasatuko da irakurtzera. Eta gero boskatu ingo, bai? Hortan, gure bozu berbeain, Itxoin, hartu, berbain bibozu, mikrofonu hartu, mesedez, Ramon. Herritarrek ez dute salduzpe babestu. Osea, zuen bozketak ez dau euki berbesteko arrakasta. 30% beste iritsi, beraz, konsultaren 18%, salduzpenen alda atera ziren, bozkatu zuten 18%, hori ezen duten kontutan hartu behar, salduzperen kokapena justifikatzeko. Eta bestetik, are gutxiago erabili dezakezue, jasangarritasuna eta mugikortasuna eta transizio ekologikoa salduzpeko kokaleku hori justifikatzeko. Salduzpe da antiekologikue, jasangarritasunaren kontrakue, gaur bertan pasatu naiz, zenbat diru gastatu dozue alboko aparkamentuak eta egiten. Ze jentie joaten da kotxez, aparkatzen dagoan, 200 bat kotxe erogodaz inguruen, eta kentzen diete lekue, zerera doiezen nahi. Ospitxalera doiezen nahi.
Gero, genero ikuspuntutik da leku negargarri bat. Osea, hori, emakume askok esan didatea sartzeko puntu hori ba, bai, sartukot. Nik ez dut bilurri pasetan, baina neska askok hor bilurre pasetan daue. Eta da gainera, kokapen antiestrategikue, ze pentsatzen bada inoiz, eta segurtik gertatuko da, ospitala unditxin bidala, ze populazio gero eta zarragoa da, eta ospitalen biharra eta undixau izango da, ba, geltoki hori da sekulako trabie. Eta gero nik komentarixoetan eta irakurri dutena, salduzpe bideragarriago egiteko, eskatzen dau etengabeko beste inbertsio pilo bat. Aparkamentu gehixau. Kamarak ipini bidiez, leku zera da, arriskutxue da. Bizikletan dako, ez dakiz zer inbidan, ez dakiz zer, bueno, bai, baina, bueno, bidegorria ez da ailegetan salduzpera. Eta Montreuko populazioe, gero ez da zarraue gare, 60 urtetik gorakoak, diguztot, 35 edo 40 garela, ez gara zibir bizikletan ibiltzen. Orduen, behar dena da, autobus geltoki zentral bat. Fikatzen basari hartz, gaur ibilinaz, Google Mapsen, ikusi dut. Eta autobus geltokia erdigunea, Google Mapsek ipintzen dugu, erdigunea da nik proposatzen duten lekue, hortxe, forunen hostien. Hartzen dut Google Maps, zenbat tardetan dan, oinez, ni oinez ibiltzen az, autobus urbano ez egun lestot hartu. Marketan dau, erdiguneko geltoki provisional horretatik salduzpera 9 minutu. Ni bizina zen lekutik 17. Nire arrebie bizira, bueno, ondien ez da bizina, Polmetasatik 19. Uribeko bigarren paradatik 29, 30 minutu. Google Mapsekin, makatzenakuek, etxabaltzetatik, jaisten badia ascensorien gertu hau daukie Roneoko kokapena salduzpe baino. Aldeikue bai. Aldein bizitzan nesoin dela gutxirarte, eta botzaue da traiektue. Eta gero, klaro, ni etorri nintzen bitxoritxatik. Ezin nauen hartu parada gitxenetan gerarketan zan autobuse, eta salduzperaino, bitxoritxatik. Eta salduzpetik, 15 minutu, bueno, ni gutxitxo tardetan dut, baina maletiaz, San Andres eraino. Zer dalata? Etorri nintzen Bilbotik, eta Bilbon autopistie. Geratu Bergaran, San Prudentzion, Musakolan, eta gero salduzpen. Eta Musakolako paradatik salduzpera daukie 8 minutu. Eta gero, alderantziz, hartzen dutenien autobuse Bilbora fateko, ibili behar izan dut, nire etxetik, 15 minutu, eta salduzpetik, zuzenien urten biherrien, pasetan da, Musakolara. Eta nik uste dut hor, osea, kokapen hori, eta geltokiak antolatzeko modu hori, da antidemokratikue eta auzo batzuk privilegiatu itxeitzuela. Osea, zer dala eta ni biliminaz. Ez duzu epenaik emuten, domekatzaldetan gabien, neskak etorten dienak, unibertsidadera, euren karrituaz, hor, Avenida Navarra, eta hor, leku ilun horreitzatik, eta osea, ez duzu epenaik emuten. Ez duzu epentetan unibertsidadera tozen ikasliek, salduzpen geratu eta euren motxilatxoekin, 20 minutu ibilaldize, zereraino. Unibertsidaderaino. Hori da jasangarria. Etenga bibili espazio gehiago okupetan aparkamento disuasorioek itxeko eta tal, behinga, eta gero ipini bidala, ez dakize kafeterixa bat, eta hori ez da jasangarrixe. Osea, ez. Jasangarrixe da, Google Mapsen merketan dauen lekuen, erdigunea, hortxe. Ez que nik hain garbi ikusten dut, harritzen dauena da, zue zelan ez duzen ikusten. Ez que... Osea, ez dutzen muten olako
gainera da leku desatxe gina. Dana aparkamentu dana putzuz beteta eta hor, ez. Eta aipatu, behitu gainera dengonien atzo batek, ez hausten, jaitsi nintzen nien zerertik, autobusetik, jode, eta esan nuen, sekulako grazia itxen duztoin, hartu maletatzarra hau eta San Andresera fatie. Eta ez hausten, ibiltzi hona da. Hombre, eta Eta zeratik ezara jaitxezu musako lan, ibiltzi hona baldin bada. Zuek erabiltzen duzu autobuse. Ez dut bentzetan hori dala. Gainera, behitu, Bilbon autobuse dau erdigunien, Donostian dau erdigunien, Pamplonan erdigunien, Palentzian egon azointxe romaniko ikusten erdigunien dau. Leku Europako, Alemaniako ziudade gehienetan erdigunien dau. Igual Frantziakoen ez, baina Frantziako aldezarrak daz erabat degradaute. Eta espozu gure arrasate ondion gehiago degradetie, autobus geltoki zentrala, hau da, paradak danak ingo dauena, ekarri ona. Baina, bueno. Bueno, Ramon. Ez que zer da mugikortasuna. Ulertu jatzu, gurozu ja mozinua irakurtzen hastia? Venga, hasi. Ederto, aurrera ana. Gero, gehiago gure bozu esan, libre zara, baina, bueno, zangurot, mozinua be luze xamarra danez. Kontsultaren emaitzak ezin dira aintzat hartu. Azaroaren 11tik 16 kontsulta bat burutu zen Arrasaten autobus geltokiaren kokapena hautatzeko. Kokapena zehazteko bi aukera eman zuen udalak, Salduzpe eta Laubide. Laubidekoa hauteskunde kanpaina batean EH Bilduk aurkeztu zuen eta Salduzpekoa Maria Ubarretxenaren behin-behineko konponbide moduan Garibai kalea ekobulebarra bilakatu zenean. Laubideko balizko kokapen zehatza uste dut kontzesio pareko berdeguneak izango zirela. Izen bat ere jarri zioten geltoki honi, Mondraupe. Dena dela, kontsulta hasi zenean EH Bildu ere bere hasierako proiektua baztertuz Salduzperen alde azaldu zen. Esan daiteke beraz, udalean ordezkaritza duten alderdi politiko guztiak Salduzperen alde zeudela, aho batez bultzatu dutela Salduzpeko aukera, alegia. Horrela, egoera arraro honetan, hiritar askok ez zuten ulertzen zergatik joan beharko ziren ezer bozkatzera. Dena erabakita zegoela ematen zuen. Hala ere, aipatutako aste horretan zehar, hiritar batzuk bozkatzera joan dira, baina hiritar hauek ez dira 130 iritzi. Guztira, 4.468 biztanle soilik. Erroldanen 124 ere ez da iritsi. Egia da, Salduzpekoaren aukerak botoen 175 jaso duela, baina argi dago parte hartze murritz horrekin Salduzpeko aukerak ez duela legitimitaterik, Arrastek udalak berak jarritako lehenengo baldintza ez baitu betetzen. Edo beste modu batera esan da, Salduzpekoaren aldeko botoa eman duten 3.199 pertsona, horiek ezin dute baldintzatu Mondragoetar gehienok daukagun eskubidea autobus zerbitzu duina eroso eta erabilgarria izateko. Kontsulta horren beste elementu negatibo batzuk azpimarratzearren, iruditzen zait udalak Salduzperen alde positiboak nabarmendu dituela eta Laubidekoaren alde negatiboak. Salduzperen alde positiboak azpimarratzeko adierazten zuten Salduzpen linea luzeko autobusak hartzeko aukera zegoela, baina Madrilera doan alzako autobusa eroskiko markesinan hartzen da. Aukera bakoitzean zenbat diru gastatuko den ere ez dugu jakin. Eta bukatzeko, udalak zintzo jokatu nahi badu ez dauka zergatik onartu behar gehiagoko barik Salduzpeko aukera. Parte hartze murritz horrekin Salduzpekoa aukeratzea ezin da binkulantea izan. 2. Salduzpeko geltokiaren gabeziak. Erabiltzaileentzako. 1. Urruti dago Arrasteko biztanle gehienontzat. 2. Ez da egia inondik inora konponbide honen sustatzaileek esaten dutena. Eske Arrasaten ez dago distantziarik. Badaude eta handiak gainera. San Andresetik gutxienez, ordu laurdeneko ibilaldia eta Uribetik ordu erdi baino gehiago. 3. Leku apartatua da. Bere ondoan ospitala baino ez dago. 4. Leku isolatua izanik eremu bilurgarri bat da goizeko eta gaueko ordu txikietan. 5. Urruti dagoenez eta leku desegoki batean, behin baino gehiagotan ikusten dira gurasoak edo senideak autoarekin joaten direla euren senide edo laguna jasotzeko. 6. Genero ikuspuntutik kokapen desegokiagorik ezin asmatu.
Autobusa erabiltzen duten emakume askok bildurra pasatzen dute goiz partean eta ilunkaran. 7. Urruti eta isolatua dagoenez, komunak drogatzeko erabiltzen dira. 8. Ziorlako bidaiarientzat irisgarritasun arazoak. Autobusetik jaitsi, errepideak gurutzatu, erreka gaineko oinezkoendako zubia pasatu eta gero, poligono industrial ilun eta erdi utzik batetik kilometro erdiko ibilbidea egin. Genero ikuspuntutik ez da batere gomendagarria. 9. Unibertsitateko ikasleentzat ere oso urruti dago, bai unibertsitateetik eta bai euren bizilekuetatik ere. 2 kilometroko ibilbidea egin beharko dute askok eta askok euren ekipajeekin igande gauetan. 10. Hain urruti dagoenez Uribarri, Erguin, Olaneko biztanleek ia ez dute erabiltzen autobus geltoki hau. 11. Euria eta haizea egiten duenean oso gogorra egiten zaigu bertako itxaronaldia. 12. Oinez joaten direnendako bide luzea izateaz gain trabaz beteriko ibilbideak daude. Adibiderako, Freixalekuko igogailutik Salduzperaino, oinez joateko 10 oztopo gainditu behar ditu oinezkoak. Aparkalekuko sarrera irteerak, garajeak, errepideak eta bidegorriak. 13. Ez da egia irisgarritasun errazeko kokapena denik, inondik inora. Bertara iristeko oinezkoak behinik behin traba pilo bat gainditu edo gurutzatu behar dituzte. Errepideak, garajeko edo aparkalekuetako sarrera irteerak, bidegorriak. 14. Ez dauka loturarik, konexiorik bidegorri sarearekin. 15. Talde taxi geltokirik ere ez bere inguruan. 16. Ez da leku erreferentziala, herria ezagutzen ez duen bidaiari bat bertan jaisten bada, ez dago ezer. 17. Kokapen horretan ez dago ia zerbitzurik. 18. Ospitalaren garapena hipotekatzen du. 19. Arrasatera erostera autobusean etortzen direnei ez die inolako errestasunik ematen. Autobusendako eta txoferrendako. 1. Darsena edo autobus geraleko gutxi ditu, 6 bakarrik. 2. Diseinatuta dagoen moduan maniobrak oso komplikatuak dira. 3. Autobus sarrera irteeretan errepideko gainerako trafikoa oztopatu egiten da. 4. Arrasatetik Gasteizera zuzenean doazen autobusek ibilbide erabat absurdoa eta jasangarritasunaren kontrakoa egin behar izaten dituzte. Autopistatik Epelen, Aranguren Etxezarreta, irten Salduzperaino etorri eta berriro itzuli Gasteizko norabidea hartzeko. Ospitalerako onurak bertatik kenduko balute. 1. Autobus geltoki hau bertatik kenduko balute posible izango zen ospitaleko langile eta erabiltzaientzako aparkaleku bat atontzea. 2. Aparkaleku hau erosoagoa izango litzateke. Ez dago errepidea gurutzatu beharrik eta alde hortatik seguruagoa da. 3. Etorkizunerako ospitala hainditu beharra baldin badago ere, komeni da geltokia bertatik kentzea. 4. Beraz, etorkizunera begira komeni da geltoki hori ahalik eta azkarren bertatik kentzea. Ospitalaren etorkizuna hipotekatu barik. 5. Dudabarik ospitaleko pazienteek lasaitasuna irabaziko lukete. 6. Eskualdeko ospital hau erabat estrategikoa da herritarren garapenerako. Ez diezaiogun oztopo gehiago jarri. 3. Proposamen berria, forum dendaren ostekoa edo roneokoa. Forum dendaren osteko geltokia. Askok pentsatuko dute leku honetan ez dagoela nahiko espazio autobus geltoki bat kokatzeko. Baina posible da bertan autobus geltoki bat jartzea. Nola diseinatu geltoki hau? Eragiketa txiki batzuk egin beharko dira geltoki eroso bat lortzeko. Funtzean planteatzen dut orain dagoen geralekua handitzea. Aldaketa 2 baino ez dira behar autobus geltoki bat bertan jartzeko. 1. Laubideko parkineko sarrera aldatu eta Garibai kaleko hasierara eraman. Horrela irabazten den espazioa gehitu oraingo autobusen geralekuari. Horrela lortuko genuke 4 edo 5 autobusendako geralekua, denak ilaran. Parkineko sarrera hori kenduta, autoak eta autobusak ez zioten elkarri traba egingo. Autobusak ilaran egonda, maniobrak sarrera irteerak oso errazak dira. Gasteizera, Aramaiora, Aretxabaleta eta Eskitzako autobusak geraleku horretan egingo lukete geldialdia. Beraz, Arrasatetik abiatzen diren autobus guzti horientzat komplikazio gutxiagoko ibilbidea. 2. Etxaluzeko biribiletik mankomunitateko biribilera doan autotrafikoa Zerrajera kaletik bideratu. Etxaluzetik mankomunitateko tarte hori autobusendako bakarrik utzi. Beraz, Nafarroa etorbideko autotrafikoa norabide bakarrera murriztu. Espaloi horren ondoan kokatuko lirateke Donostiara, Bergarara, Oñatira, Bilbora doazen autobusak. Autobus hauek ere ilaran egongo lirateke.
Kokapen honen abantailak, salduzpekoak ematen ez dituenak. Bat, geltoki hau arrasteko erdigunean dago, zentralitate horrek eskaintzen duen onura guztiekin. Bi, geltoki hau demokratikoagoa da, bertara iristeko jende gehiagori erraztasunak ematen dizkio. Kokapen hau arrasteko bezino gehienen bizilekutik urrago dago. Kalean bertan dago, auzo populatuenak ere urrean, hurbil. 3. Pentsa dezakegu auzo konkretu batzuk salduzpekoa gertuago daukatela, baina ez da horrela. Adibidez, Ferixalekuko igogailuen erabiltzaileentzat ere Roneokoa hurbilagoa dago, eta baita Aldaigain eta Aldaiko bizilagunen gehienak ere. Ertzaintzaren komisaldegi pareko eskaileretatik Roneoko geltokira salduzpekora baino 3 minutu gutxiago behar dira. 4. Kaleko, San Andreseko, Uribarriko, Erguingo, Polo Garaiako, Gorostizako, Malbinak, unibertsitateko autobus erabiltzaileentzat askoz ere erosoagoa izango litzateke. 5. Geltokia leku zentralean egonda seguruagoa da, goizeko zein gaueko ordu txikitan eta genero ikuspegitik ere egokiagoa da salduzpekoa baino. Jende gehiena, baita emakumeak ere lasaiago egongo lirateke. 6. Arrasateko merkataritzarako, aisialdirako aukera gehiago ematen du. Eragin positiboa izango luke herria dinamizatzen. Salduzpeko kokalekuak ez dio ezer aportatzen herriari. Kokapen hau arrasteko bizitza ekonomikorako estrategikoa da. Salduzpekoa ordea guztiz kontrakoa, antiestrategikoa. 7. Autobus geltokira iristeko erabiltzaile gehienok egin behar izaten ditugun ibilaldiak asko murriztuko lirateke eta beraz, herri dinamikoagoa lortuko genuke. 8. Oinezkoen irisgarritasuna. Bertara iristeko ibilbideak neurri handi batean oinezkoen bideetatik egin daitezke. Salduzpekora iristeko baino traba gutxiago daude. Errepide, bidegorri, garaje sarrera irteera gutxiago gurutzutu behar dira. 9. Konponbide hau salduzpekoa baino merkeago da dudarik gabe. 10. Jasangarriagoa. Geltoki hau egiteak ia ez du eskatzen eraikuntza lan garesti eta komplikaturik. Ez da lur mugimendurik ere. Leku batean kentzen den lurra beste zuloa betetzeko erabiliko litzateke. CO2 igorpenak dexente txikiagoak. 11. Salduzpeko baldizko autobus geltokiaren eraiki nahi duten aparkaleku disuasorioa egin beharrik ez dago. Bertan dago laubideko parkina 80 plazakin. 12. Nafarroa etorbideko bizilagunen egoera ere hobetu egingo litzateke. Ze autobus gutxi batzuk gehiago pasatuko lirateke, baina autoen trafikoa izugarri gutxitu. 13. Erabiltzaileendako asko errazagoa izango litzateke autobusen norabidea asmatzea. Erreka ondokoak iparralderuntz eta pareko espaloikoak hegoalderuntz. 14. Autobus geltoki honetan itxonaildiak erasoagoak egiteko komuna eta markesina bat jarri daiteke. 15. Norabide batean zein bestean salduzpen, baino autobus gehiagorako lekua dago. 16. Salduzpeko geltokiak okupatzen duen lekuan ospitalendako aparkaleku pilo bat jarri daitezke. Gainera parkin honek beste abantaila pare bat izango ditu. Gertuago egoteaz gain errepidea pasatu beharrik ez dago. 17. Ez da egia kokapen honekin 200 autobus baino gehiago sartuko direla Mondragoeko zentroan sartuko direnik. Guztira, 78 autobus gehiagok egingo lukete geldialdia bertan. 10. Jasangarriagoa, geltoki hau egiteak ia ez du eskatzen eraikuntza lan garesti eta komplikaturik. Ez da lur mugimendurik ere, leku batean kentzen den lurra beste zuloa betetzeko erabiliko litzateke. CO2 igorpenak dexente txikiagoak. 11. Salduzpeko balizko autobus geltokian eraiki nahi duten aparkaleku disuasorioa egin beharrik ez dago. Bertan dago laubideko parkina 80 plazakin. 12. Nafarroa etorbideko bizilagunen egoera ere hobetu egingo litzateke. Ze autobus gutxi batzuk gehiago pasatuko lirateke, baina autoen trafikoa izugarri gutxitu. 13. Erabiltzaileentzako asko errazagoa izango litzateke autobusen norabidea asmatzea. Erreka ondokoak iparralderuntz eta pareko espaloikoak hegoalderuntz. 14. Autobus geltoki honetan itxoinaldiak erosoagoak egiteko komuna eta markesina bat jarri daiteke. 15. Norabide batean zein bestean salduzpen baino autobus gehiagorako lekua dago. 16. Konkapen hau zentrotik gertu dago, baina zentroa ez du ikutzen, tangentziala da. Ez da gehituko inondik inora kutsadura. Salduzpen ostera autobusek egiten dituzten maniobra komplikatuek ez bezala. 18. Askoz ere erabilatzaile gehiago izango dituenez, autoen erabilera zeharro murriztuko litzateke. 19. Posible da laubide plaza ondoan, dauden berdeguneak batu eta jardin handiagoa lortzea. Eta horrela arrasate berdeagoa eta alaiagoa izango litzateke.
Hogei, mugikortasun plana egin zuen enpresaren aholkua beteko genuke. Autobus geltokiak leku zentrala behar zuela, alegia zerbitzu erosoagoa eskaini ahal izateko. 21, bidegorri sarearekin konektatuta dago. 22, taxi geltoki ere urrinbarik dago. 23, lurralde buseko txartela edo mugikoa kargatzeko estankoa ere 100 metrotara dago. 24, bere inguruan mota askotako zerbitzuak daude, bankuak, kutxasainak, tabernak, hotelak, udaletxea bera ere bai. 25, kokapen erreferentziala da, Arrasate ezagutzen ez duen pertsona bati azalpenak ematea errazagoa da. Bertatik samurragoa da jendea herriko leku askotara bideratzea. Udaletxera, Frontoira, Epara, Arizmendira, Unibertsitatera, San Andresera. 26, Zerrajera kaleko bezinoentzat ere konponbide hau esen deserosoa izango. Errepidea euren etxeetatik urrutitxo baitago eta gainera bizilekuak lorategi tarte batetik babestuta daude. Araba etorbideko biztanleentzat errepidea hurbilago dago. 27, laburtzeko. Ospitalerako onurak, herrirako eta bidaiarientzako ere bai. Bozeramale zinegotziren batek hitzartu nahi dau. Ander Garai. Arratsaldeon. Bueno, lehen, 7. puntuan bezan dute, gure postura autobus geltokiaren gainekua ez dala berrisa, Guzalduzperen alde agertu gara eta publikoki agertu gara eta horrela jarraitzen dugu. Hori izan da, herritar batek, San Ramon Ugaldek aurkeztu dago mozio hau, beste iritzi bat azalduz, luzia da mozioa bera eta mozioan barruan gauza batzutan ados egon gehike, baina guk jarraitzen dugu ez, Zalduzperen alde borrokatzen. Baina lehen bai esan dut, oinon hartu dau udalpleno honek kokapena Zalduzpen jartzia, ondion alegazio epe barruan gaur egun amaierar arte, uste dut aukera egongo zala hau alegazio moduan sartu, eta irigintza aholku kontseiluan landu halko zan. Gauza bada, ondion mugikortasun plana bera bestau behin-behinekoz onartuta, eta aukera egongo zan lantzeko, eta erabakitzen dela, gero definitiboan bideratzeko, ez? Guk onurak eta ez onurak alderdi moduan badaukogu postura bat, dala Zalduzperen aldekoa, eta horrela adierazi dugu, baina errespetagarria da edo zein herritarrek ekartzia bere postura, ero zein dan azalaraztia. Hemen bai dau, lanketa bat inda gero aurkezutako mozio bat, berriz esaten dut Ramon, aukera dauela gaur garazik berak esan dago gaueko 12 arte ondion alegazio epia irekita dau, interesgarri izan aldau bebai alegazio moduan aurkeztu, irigintza aholku kontseiura bideratu eta bertan lantzia. Mozioaren gainean gure postura Zalduzperen aldekoa da, eta horregatik mozioaren aurka bozkatuko dugu, baina berriz bezatzen dut aukera dago alegazio moduan aurkezteko, hemen lanketa badau, lanketa hori alegazio moduan aurkeztu, eta bere bidea jarraituko dau, eta emaitza bat egongo da ez. Baina moziora zein iruta, eta gaur 11. puntua mozioa da, guk aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Kepa Urteaga. Arratsaldeon. Ana bastante lusatu da, eta ez dut pesta gehiegi lusatu nahi, naukan prestatuta kristone parrafadia, baina ez dut uste merezi dauenik xehetasunetan sartzea. Baina, nire irakaslia etzara izan Ramon, baina historiako irakaslia izan zara, eta egiari zor, normalean, errelatoaren garrantziaren jabe izango zara, ezta? Eta pixkatxo bat horrei zure mozioaren sarrerara begiratuta, esatean nahi nuen hasieratik gaizki hasi dala mozioa, egia ez den gauza batetan oinarritu dozu zure lehenengoko parrafoa, dala EH Bilduk laubiderekin aurkeztu zala hauteskunde batzuetara, eta etzen horrela izan. Ramon, ezin duzu berbain parkatu. Segundutxo bat,
Bai, txoin, ez dut bukatu. Txointzu, baina era, arauak ere. Ramon. Ez daukozu eskubideri berba egiteko zurientzun jatzu, eta oinentzuren biozu. Eta hitzak kontrolau, mese. Nik ez dut, ez zaitute gezurtero ditu, eta ez nabil hori esaten, Igual datekin nahastuta zaude, eta horregatik esplikatu nahi dizut. EH Bildu etzan inon hauteskundetara Laubide proiektuarekin aurkeztu, gainera, esaten duzun epoka horretan zube alkategai izan zinen, eta badakit, eta argi daukot, ze entzun zintudan, gure proiektua zehaztasun handiz bazenekien nondik norazi joan. Eta Laubide proiektua aurreko legealdiaren bigarren urtean aurkeztu zen, 2018an Eko Boulevard proiektua, ekotik bastante gutxi zeukan proiektu ark, Garibai etorbidea eta Roneoko etxeak megarrotonda bat bihurtu nahi izan zuten garai hortan. Ze gogoratuko zaretenez, autobus geltokia Garibai etorbidean proiektatuta zegoen kontzesinotik, rotondatik, gaur egun interes programendi den leku horrarte. Garajearen irtera horrarte zegoen proiektatuta. Eta EH Bildu, Aitor Zubiaga eta Maider Tartien, aurkeztu zen Laubide proiektuaren alde. Eta Laubide proiektuaren ardatza etzan autobus geltokia, zan Garibai etorbidearen peatonalizazioa. Hori zan Laubide proiektuaren ardatza. Tartean, Laubide proiektu horren tartean, EH Bilduk aurkeztu zuen proposamen bat, Mondraupe izena erabiltzen zuena, autobus geltokia Garibai etorbidetik ateratzeko. Hori izan zen, kronologikoki horrela izan zen, gu ez ginen hauteskunde batzuetara aurkeztu horrekin. Bai aurkeztu ginen hauteskunde batzuetara, aurrekotara, esanez, herriarekin batera eraikiko genuela eta erabakiko genuela, nun izango zen, geltokiaren kokagune berria. Hori esan ginen, eta alegia hori egin da. Herriari galdetu egin zaio, azaroaren 16tik 21, herriari galdetu egin zaio, ea nun nahi dauen egotea autobus geltokia. Mugikortasun planari alegazioak aurkezteko epeak aspalditik dakizkigu, publikoak izan dira, eta nik uste dut bide egokia alegazioak aurkezteko hori dela, ez mozio bat aurkeztea nire ustez eta EH Bilduren ustez, modu egokia alegazioak aurkeztea da. Anderrebe esan dutzu, berak berdina pentsatzen duela, ez baldin manago oso oker. Eta horretiaz ere, jakin arazi genuen, emaitzak nolakoak izango ziren eta zianaren arabera nola jokatuko zuen udal gobernuak eta kasu honetan udaletxe osoak adostasunez erabakiko genuela zein izango zen kokaleku berria. Kokaleku berri hori gaur bertan bozkatu da eta erabaki da bertan izatea. Anderrek esan dutzu, Garazik esan dau, gauerdiko mabixak arte alegazioak aurkezteko epea dau, eta hor aurkeztera gonbidatzen zaitut. Horretaz aparte, hor ateratzen dien alegazio guztiekin batera aztertu ingo da. Beste batzuek alegazioak aurkeztu indituztelako eta herritxar guztiak daukielako aukera hori eta hori baleatzea. Horregatik guztiagatik eta gu esan genuelako eta argi daukogulako salduzpezala gure autua, esan genuen hauteskundeak bozketa horiek egin baino lehenau, horren alde egin dugu autua gaur ere bai eta horregatik zure mozioaren kontra bozkatuko dugu. Bate gehiago berbi hartu bidau. Bale, ez. Mozinoa bozkatzera pasatzen gara. Mozinoaren alde, mozinoaren aurka... 20 esesko. Ez da onartzen mozinoa.
11. puntua, galdezkeak. Bueno, hau esan da, eskerrik asko da noi etortziagatik, azken plenua danez ondo pasau neguko egunak, urte berri on danoi eta ondo pasau Santa Masak.